Arantza. Ni Arantza. Aran. Miren Arantza zu daukat minika. Familia argazkia ama Birjinaren ondoan eta hotza gozatzen hasi dira. Herri askotatik etorri dira tradizioarekin jarraitzeko, hau da 6. topaketa. Lehenengoa 1956an. Nik nauken 5 urte besterik ez. Eta nik ama ekarri ninduen, baina zuk? Ba, ez nire honi tortzeko mokuan izan, ja. 16 urteko neskako eskorran nintzen da. Gutxitan ikusi ditugu hainbest arantza 2 urtean behin elkartzen dira hemen jaiau egiteko, baina eurek jakingo dute nondik datorren euren izena? Kontatu didatenez, Arantza, Virginia, Virginia, bueno, arantzen artean agertu zenez, horrela. Adin askotakoak daude, baina zein da nagusiena? 83ko azaldu da balda gehiago hori. Hauek dira 83 urte eta urtebetetze eguna, jakina, Arantzazuko ama Birjinaren eguna. Irailaren 9. Nebe, irailen behatzen. Eta gazteena, Arantza. Zilozena? argi dago Arantza hauek behintzat, Martxosak. badutela gatza eta piperra.